guztian partetikan, Oiartzungo kirol saria jasotzeagatikan. Baita ere eskerrak eman, bai udal talde guztian partetik eta nik uste herri guztian partetikan, herriko kirolan alde intzun lanangatik, eta batez hainbeste urtetan zehar, hainbeste haur eta gazte ezitzen intako lanangatikan. Eskerrik asko. Irizia Mendi elkarteko partetikan, zorionak, Periko! Zorionak, Periko! Beno, Perikongatik, o Periko jomen aldi bat eitxeatikan, izbatzuak esan nahi nituke, batez ere, noiz hasi ginen, uste dezala, 82 hola, Albaro eta Bilekin, deitu zieten da atletismo arloako jendiak ikastolan tratatzeko eta zehatzeko eta hasi ginen. Geroztik, gen harremanak, beti izan ditugunak, orduan, hasi ginean aurren aldea dena beak sprint da korri eta beste egitzuten, beroketik egitzitzen gustatzen, lemailan zema eta korri gehiago eitzen ikusi, orduan da guztu jartzen ziren. Baina geroztik kanbiatu dira gauzak, urte askoan da bil, pozikara herri jartze dut, kirolan gatikan, oinbeste ordu sartzen nahi dan bezala, eta beste urte askoan segizala, nehen partetikan. Da, ikusiko beha, zorionak, Periko! Periko, prezioso, zorionak, bihotz-bihotzez, eta niretzako aukera poli bada, denen aurrian eskerrak emateko, seguraski nire bizitzan pasatu den pertsona garrantzitsuenetako bat zea, eta zuregatikan atletismoa ezagutzeko aukera izan dut, eta bizitzutako guztia zuri esker izan du da. Badakizu, sari bakoitza beti zatitxo bat zuria izango dela. Beraz, mila esker eta zorionak. Apa Periko, txos pilota taldean partez, zorionak eta eskerrik asko intako lan guztiatik. Segi beri hortan, animo! Kaixo Periko, zorionak eta eskerrik asko denagatik. Zoriona Periko, uste dut sari jau ongi merezitakoa zula, urte askotan zehar askori aguantatu gatuzu, oitako bat ni seguru. Ez dut aztuko inoiz, zuki, entrenatutako guztia eta lortutako emaitza guztiak. Eta nola ez, zuk beti esaten azun, urte galdu hoi, atletismo guztiara bakin unin eta futbolin hastia, urte batean du nintzen apuntatua binon ezerrin gabe. Eta, beti gogorazten diazu, eta Ane Asensio entrenatuz, uste dut nire urte rekuperatzen nahi nazela eta berriz atletismo taldiai nire laguntza pixarra ematen nahi nazela. Perikoi zorionak, kirol sari honengatik intxixu trail irizia mendilazteko taldian partez mezitakoa zu eta disfrutatu. Periko, hainbeste urtetan zehar atletismoagatik, indakoangatik, eta urtzatik pasagaren guztiai erakutsitako eta mandako momentu guztiengatik mila esker, eta benetan mezizula hau. Apa Periko, hau paurtzaro! Periko, oso pertsona importantea izan zinen nire bizitzako urte askotan. 8 urtetatik 16 urtetara, mila esker eman zenian guztian gatikan. Nabarrika! Haupa Periko, ez dugu elkar ezagutzen, baina bai azken urteetan emailez eta aritu gehala, eta jakin asko poztu nazela zure sariaz, eta zorionak egindako lanengatik, zorionak. Apa Periko, espaldiko, espero dut nire eta ez bai gogoratzia, pasatuzun ikasle guztiak kontuan hartuta, urte guzti hautan, zorionak, jasoko zuen premio honengatik, eta hori da zure lan on guztian emaitza, así que zorionak horregatik eta hola jarraitzia, espero. Bueno, Periko, Argentinatik bi gauza esan nahi dizkizut. Alde batetik zorionak, jasotzen naizean sari horrengatik, merezitakoa dela uste dut hainbeste urteta geho. Eta batez ere eskerrik asko. 30 urte baino gehiago intuzu Oiartzungo atletismoai dena ematen ezterren truke. Eta, nik bi garai bizitutut zukin, piojoso bat bezala hasi nintzen, 7-8 urtekin, asko ikasi nun, eta gero berriz entrenatzaile moduan hor gabiltza, egunero elkarrekin, pelean, eta espero dut urte askotan hola jarraitzia.
Besarkada bat hemendik, eta haupa Peri. Bueno, pues de campo! Zorionak, Periko! Guandik aurretzen gandela esaten zen ingun importantina ongi pasatzea zela eta galduta irabaztea etxula importante. Hola, zori urte askoan? Zorionak! Periko, kaixo, eskerrik asko, lehenengo hainbeste urtetan ikastolako atletismoko taldia emateatikan, eta zorionak betetuzun urte guztiengatikan, eta hoxe jarraitzeko animuso hain arte bezala, aurrak beti bezala kontentu mantentzen, ez dute beste helburu ikan ondo pasa eta hori lortzen dituzukin, hoxe ikastolan izenean mil esker eta ez etxitzeko eta jarraitzeko atletismoa bultzatzen ikastolan. Zorionak, Periko. Oiartzungo atletismoaren alde egin duzun lan izugarriak badu azkenean aitortza. Ondo merezitako saria. Zorionak, Periko. Zorionak. Oiartzungo kirol elkartetik, zorionak, Periko. Apa, Periko! Bueno, Periko, zorionak, oantxe jasoko zuen sari honengatikan, eharki merezia dakazu eta egitan asko poztutzen azela. Zorionak, Periko, erki merezitako saria urte luzetan intako lanangatikan. Eskerrik asko denagatikan eta segi hola. Kaixo, Periko, hemen bildu gabe hontan zuri Eskerrak emateko. Eta gauz zerbait egin dituzan, Nintzak. oso entrenadore ona izan zala. Oida. Betianik, asko maite izugula. Ganeta, ez dugun asko entrenatzen. Oida. Pues, Gukongi pasako. konpainia iguala dela. Ta hola segi. Gero dugu beste urte askotan hola jarraitzen. Oida. Zorionak, Piojoso. Zorionak, Mozuelo. Jantzi ropa. Te vas a coger catarro chino. Zorionak, Periko. Zorionak, Periko. Zorionak, Periko. Bazen, garaia sari hau zuri matia indako lan guztiagatik. Eta gure partetik, eskertu guregatik anintzun guztia, guregatik intzun lan guztia. Eta espero dugu urte gehiago zurekin pastia. Besarka handi bat.